Ostegun goizean Berbalagunek, ekaineko ezetzeakin lehiaketaren sari banaketa ekitaldia burutu du Gernika Lumoko kulturretxearen kanpoaldean. Ekaineko ezetzeakin lehiaketa, Euskaraldiaren inguruko galderek osatu dute gehien bat. Pili Berrak eta Marisa Aldamiz Etxeberriak adierazi bezala. Galdera erantzuna gehien bat izan dire Euskaraldien ingurukoak. Badakizue, oin dela bi larun bat edo, aspatu gendula Euskaraldizera eta pentsate gendun, aipanben merezi bat behar zuela gai horrek, eta orduen Pilik bota deuz horretaz doa zen galdera. Eta pila bat jente hartu du parte, ez da? 50 lagunek hartu deu parte oingoan. Ekaineko saria, Makri Garzia Barrosentzat izan da. Berak irabazi baitu, Zimela jatetxean lagunbirentzako afaria. Makri Garziak irabazi deu. Seguru ezagutzen dozuena, ze liburutegi irabazo astean egoten da liburuak banatzen eta hartzen eta eskatzen dugu zenean emoteko prest. Zimelak emon deu, saria. Eskerrik asko Zimelari, saria berak ematearren, bestearren ez jakin lehiaketa, eta jakin azkeneko hori izen dela, lehiaketa, ikasturteko azkena. Azaroan barriro itzuliko gara, eta orduen galderak eta zelako galdera prestatzen doguzan, edo doskuesan, edo... Euskara zinegotziak eta Berbalaguneko arduradunak esan bezala, udan atseden hartuko du ezetjakin lehiaketak, eta azaroan itzuliko dira galdera eta sari gehiagorekin. Berbalagunek oporrak hartu deuz oin ikasturtien amaieragaz batera, baina uztaileko zapatuetan mantenduko dugu talde bat, hor pasialekuko txiki parken, 12etatik ordu batetara, euskeraz egin gure deuenak, edo lagundu gure deuena euskeraz egiten badatorrela eta hor onartuko dugu danak. Animo zaitezte!